lagunekin. Gezur. Egia da. Legutzi? Utzuna esazu bakean. Nola edo lortu mobil baten pasaitzen? Zer dut dudan, eskala gulerekin arazoa bada. Gaur goizean, egon da mobilagaz hitz egiten, eta esan dut lagunekin egon da, baina uste dut alakosko. Nik internet bideo bat ikusi nuen eta beste pertsona bati nola presionatu bat horretzen da. Ikusi. A ver,